Gasteizen urriaren 4ean Gasteizko gaztetxean eta Auzolana pilotalekuan elkartuko gara. Bueno, ardatz ezberdinen inguruan eztabaidatzeko eta marko amankomun bat txertatzeko, kasu honetan gerraren inguruan, oldarri erreakzionarioaren inguruan, migrazio politiko arrazisten inguruan, eta krisi klimatikoaren inguruan. Uste dugulako Euskal Herriko eragile ezberdinek behar ditugulako honen inguruko irakurketa amankomunak eta eztabaidatzeko espazioak. Lan prebioa aurten egin dugu eta hiriburuetan hitzaldi ezberdinak egin ditugu, baina esan beharra dago ere hau ez dela ikasturte honetan abiarazi dugun dinamika bat, pasa den urtean garai honen Sutxiken itsasoa izenburupean ere lehenengo topaketa batzuk egin genituen eta bertan 7 ardatz landu ziren, eta aurtengoan ere gaiak bide beretik doaz, baina Mirarik esan duen bezala, aurtengo gai nagusiak eta hitzaldietan ere atera diren gaiak, horiexek dira, ez? Krisi klimatikoa, migrazio politikak, gerra. Helburua hori ikusten genuelako Euskal Herrian daudela dinamika ugari gauza honen edo ardatz hauen harira, baina amankomunean gauzatu behar genuela edo behar bat ikusten genuela elkarrekin zerbait egiteko, lehen aipatutako ardatzen inguruan. Orduan helburua da Euskal Herriko eragile sindikal eta sozialek hemen batzea eta marko teoriko bat eratzea elkarrekin eta bai ekintzak ere elkarrekin adostu ahal izatea etorkizunera begira. Bertan erabaki beharko dugu hortik ateratzen denarekin zer egin egun, hain justu ere, ekimena edo topaketa eguna bera ere horretarako izango delako, eta borondatea eta elkarlanerako prestutasuna baldin badago, ikusiko dugu zer egiten dugun bai bertan ateratako edukiekin eta baita pentsatutako ekintzekin ere.